Markos naiz, kamera eta bideo editorea, baita bideo sare bezala ezaguna. Bai, sare sozialetako bideoak, dokumentalak, bideo mota ezberdinak egiten ditut. Helburua da, jendea bideoien bitartez, emozionatzea, transmititzea gauzak, eta behaien helburuak lortzea. Ni esango agian malgutasuna, ez? Bideo mota ezberdinak egin ditut urteetan zehar. Ez da berdina bideo bat, sare sozialetako bideo bat, edo testigantzen bideo bat hau bezalakoa, edo eskontzan bideo bat. Ni beti galdetzen diet, zein da zure helburua bideo honekin? Horrekin jazten zera gideoia egiten eta behaien helburua lortzeko gauzak egiten. Hortaz aparte, pixka eta esperientzia, ez? Bideak eraman nau hortara, ez? Ni uste izan dela prozesu bat. Hasieran hasi nintzen telebista batean lanean eta produktora batean baita ere, baina ez zebilen gauzak oso ondo. Haitzen bitartean hasi ziren proiektu txikiak etartzen, gehoz eta handiagoak, eta hasi nintzen, zeratik ez ekin eta joan dela 10 urte gustora. Beziki hasita familia, lagunek, asko lagundu diate. Baita ere bidazo aktiba, asko lagundu dite hasieratik proiektua egiten, eta baita ere eguerdion topaketekin ekintzaile ezberdinekin biltzen gera, eta asko ikasten dugu elkarrekin eta asko laguntzen du baita hori. Ideiak argi edukitzea, ez? Bere proiektuan. Hasieratik ideiak garbi badituzu, errazagoa da, beti izango dituzu oztopoak. Horiek baita gainditzen ikasten da asko. Gero bestetik baita laguntzen dizuten jendea singuratzea. Bideo hori izango da errazagoa eta gogoak baldin badago, aurrera eta animo.